Etsaien lubakiak utztik zeuden, soldaduak hilarantzioa zen, fusil astunekin. Bakoitza bere aurrekoaren bizkarri begira. Gogoa, baliteke fusila eskuetan hartu eta kulata bezaganean ipinirik itiro. Egiteko gogoa izatea, igualez, baina fusiliarek. Zazitzera heldu orduko, zazitzak tirokatzen zituzten. Areroaren arratorik ez zen igartzen. Erbiren bat irteten zen batzuetan laharren artetik saltoka eta. Tiroren batek zartatua. Airean kurubilkatu eta erortzen zen zerraldo. Adi ibili, etzaia zeltan dago eta, oio egiten zuen kapitanaiak aldiro. Ibili eta ibili ziren soldaduak. Larreak, muñoak, gero areazko eremuak agertu ziren. Deus aurketu gabe ibili ziren luzaroan eratxeetan. Ikuspegian etzairik igarri gabe. Batalainer beldurrez eta aldi berean irrikaz. Luzaroan ibili ondoren, iriraino iritsi ziren, iria ezik. Hankoak gerla ondameak baino ez ziren, etxe handiak birrindurik zeuden, teleturik hormarik gabe, horma zati zoelak geratzen ziren tente, zerbaitek aldiru bezala, odola eta kloroforma usaitzen zen airean, atuza eta gasolina, bolbora eta arroza hautziak. Kafetegiria ziren sartu zenbait soldatu, izipula arraildurik zegoen, eta aldiak lurrean eroririk. Gerran dago herrian orea, irakurri aldu soldadu batek, hormako paperan.